Ikasturtea hau amaiera, katastrofea izan da. Kartzelan ez bukazan du, itzita egon baikara. Institutua bukatu arren, ez pentsau dela maiera. Etapa berria hasiko dugu, egin dezagun batera. Agur bagoaz, ta musu bana. Aurtengo udan jaialdirik ez, hauxe da penagarria. Eutsiko dugu irribarretsu, bestela kezkagarria. Trabara joan azte zurian, hegazkinean derrute. Hainbeste urte joateko gogoz, kurtzoa lusatu dute. Agur bagoaz, ta musu bana. Kablea utzi dago egunero, eta jenderik ez dago. Modu horretan jarraituz gero, giro ona da akabo. Gure garuna hautzez betetzen, oroimenetan galduta. Classroomeko tareak betetzen, bizi garago gaituta. Agur bagoaz, ta musu bana. Kurtzoaren bukaeran gaude, talde egin behar dugu. Hurrengoei lekua utziz, zuek zarete testigu. Eskerrak eman Aixe Rotari,